Kaixo guztioi, gaur presio atmosferikoa eta uraren fluxua landuko ditugu. Horretarako, esperimentu baten bidez, ikasiko ditugu nola funtzionatzen duten kontzeptu hauek eta gero, oinarrizko printzipioak praktikan jarriko dugu edalontzi komunikatuen esperimentuarekin. Beraz, azter dezagun fenomeno hau. Bueno, dakigun bezala, gela baten barruan presio atmosferikoa konstantea da. Eta suposatuz gure esperimentua gela berean egingo dugula, kanpoko presioa konstantea izanik, edalontzi bakoitzaren presioa soilik edalontzi bakoitzeko likidoaren sakoneraren menpe egongo da. Kasu honetan guk ura erabiliko dugu, eta suposatuz, kasu honetan ditugula bi edalontzi, berdin du formak, esan dudan bezala sakoneraren menpekoa da soilik presioa. Maila berera, nik hemen ura botatzen balin badut, joera izango da bi presioak berdintza, beraz, ura edalontzi honetatik honetara mugituko da, bi alturak berdinak izan arte, eta beraz, bi puntuetako presioak berdindu arte. Egingo duen esperimentu honetako gertaera garrantzitsuena ondokoa da. Sistema itxi batean presio diferentzia bat eragiten bada, urak desplazamendu bat pairatuko du. Baina zerk eragiten du desplazamendu honek? Garrantzitsua da zehaztea, ura fluido ideal eta konprimazio gisa hartuko dela. Horrela, uraren desplazamendua deskribatzeko bakarrik Bernoulli legea behar dugu. Fluidoaren presioa handitu edo murrizten bada, honen abiadura eta altuera aldatuko dira energia kontserbatzeko. Eta gero esperimentuan, hodei batetik zurgatzen badugu, honen presioa jaitsiko da, eta altueran berdina badaude, abiadura igo behar da. Honen ekuazioaren balioa mantentzeko. Orduan, fluidoa alde horra mugitzea erabili du. Orain, aurretik teorian azaldutakoa, esperimentu simple eta interesgarri baten bidez frogatuko dizuet. Horretarako, soilik bi edalontzi, ura eta plastikozko tutu bat behar ditugu. Orain, baso bat urez bete eta plastikozko tutuaren mutur bat bertan sartuko dugu. Beste muturra poliki-poliki zurgatuz, ikusten da nola ura irtetzen hasten den. Eta horrela, gravitateari aurka eginez, bi mailak berdindu arte irtengo da ura. Beraz, presio atmosferikoak eta Bernoulli printzipioak uraren fluxuak nola eragiten duen ikusi dugu. Horrela, gaurko saioarekin amaitzen dugu. Espero dugu kontzeptuak argi geratu izana. Eskerrik asko ikustagatik eta gero arte.